Lur, Lur, begira. Kaixo. Zer moduz, ongi? Lur, joko dugu bat beraientzat? Bai, hori da, bai, hasiko gara, bai, hemen gitarra, bai, txaron, bai, hemen, txaron, bara, hor, bai, hor, Oso ondo. bai, Prest? bai, prest, Hori, hau, zuentzako, guazen! Txalo batzuk joko dituzue ara. Apai, arela! eskolar duruzetan, Asko legatzen gara. aldearrezko alda, jolasipako lana, Nahiago kantuak da txantxak, humorez dantzan, da murgildu saltxak. Hey! neska mutila berdin, mutila neska berdin, ez gara hain ezberdin, ta hori edo nor daki. Neska mutila berdin, mutila neska berdin, ez gara hain ezberdin, ta hori edo nor daki, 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 ta hori. Uau, Lur, ze amaiera polita! Txalo bere bat, Lurretzat! Bueno, lagunok, iritsi da momentua, Oraintxe bertan, kontatuko dizuegu, gure historia. Historia. Bitxikeria edo pasadizoa proposagoa dela uste dut, edo bion arteko kontutxoa. Baina historia, hori gehiagizkoa da. Ez, historia motel! Atomikoa izan zen eta. Ez da munduan kazgora jarri izan bagenu ere. Aizu, zenbait lagun mundutar irautzeko lehen urratsak eman genituen ordea, Aizu, iruditzen zait zure aurkezpena gehiagizkoa dela. Neurriz kanpokoa. Aizu, Lur, etorri ona. Aizu, Lur, utz diezaiegun ondorioak gure lagunei, beraien kabuz ateratzen. Konforme? Bai, ideia ona, segi. Nik segizuk? Bai. Lur. Tira. Segi. Epa, gure historia ez, bitxikeri. Badakit, gure pasadizoaren eguna hori da, ostirala zen, arratsaldea... Ostirala zela esan alduzu. Ostirala zela uste dut. Bai, egia da. Ostirala zen, egia da, segi. Ostirala zen, arratsaldea, eta udaberriko egun bat zen. Udaberria zela esan alduzu. Udaberria zela uste dut. Bai, egia da. Udaberria zen. Eta zein politxa den udaberria. Baina noiz demontra iritsiko da berriz udaberria? Bai, eta begiak handituta horrela eta mukiak hor eta alergiak hor. Tira, segi. Udaberriko ostiral hartan,
sekulako beroa egiten zuen, bai, bero jasan ezina egiten zuen, bai, beroak itotzen gintuen egun horietako zen eta gu horgen Bai, bero itzela egiten zuen, atomikoa zen beroa. Egia da. Atomikoa. Bai. Eta udaberriko egun beroa bazen ere, arratsaldean, Baskalotzian, eskolara joan ginen bitartean. Baskal ondoren eskolara bueltatu behar genuela. Kitxo! Segizu kontakizunarekin, segizu gure historia kontatzen. Mundua iraultzeko lehen urratsak eman genituenekoa, ez da? Bai. Historia. Bueno, udaberriko ostiral arratsalde batean, artean Baskal ondoren gelara bueltatu behar genuen horietako batean, ni beroaren ondorioz lur jota nengoen. Bai, neka eginda. Zeharo potxa eginda. Bueno, egia esan nire sufrikarioa etzen beroaren ondorio. Ez, irakasle aspergarri eta txapartegi aregatik ari nintzen izufritzen. Zer, ez. Aber, ni horretxe ditzi naiz, bat batioan. Aber, nire izan. Nizan ere zogetea behiztorrai. Aber, nien ez izan. Horretxe ditzi naiz, patioan izan naiz. Basuratzeko izango zen. Basuratzeko eratzekoa, baina ni ez. Repite! Galileo Galilei. Arratsalde on. Albert Einstein. Mendean. Emaitza zuzena? Eskolan, horrela ezin da ezertxore ikasi. Ezin alda alaiagoa eta jostagarriagoa izan, Isaac Newton! Ba ikusten duzuen lagunok, batzuentzako zeharo ezinezkoa da. Ezin du, berak ezin du. Infinito. Odei esarri ondo olkian. Ondo nago, eskerrik asko. Etzaude ondo. Baietz ba, primera nao. Etzaudela ondo. Baietz, aizu eskerrik asko, baina primera nao. Ikasgelan behar bezala eserita egon behar du bat, neskato, zuzen eta artez. Apuntatu. Odei larabeitia. Hori ez da pertsona eserita egoteko modua proposa eta are gutxiago neskato batentzat. Nola barkatu? Hori ez da pertsona eserita egoteko modua proposa eta are gutxiago neskato batentzat. Neskatila bat. Egon. Aizue, entzun duzue? Neskato batentzat. Neskatila bat. Neskato batentzat. Neskatila bat. Baina, ze demontre asolako du neskatila mutilala mutiko izan. Ai, momentutxo bat. Aizu, esan dako hori guztiz onartezina dela iruditzen zait. Aizu. Parkatu, Pip!
Odei Larabeitia arbelera mesede. Odei Larabeitia. Non dago Odei Larabeitia. Inork ikusi aldu Odei Larabeitia. Bale. Bagelatik ies egin dut, eta orain? Wow. Wow. Baina zenba gauza dauden hemen? Zer egiten duzu zuk hemen? Eta zuk? Ni galdetu izun lehenago. Eta niri txina izarinago. Ez zara ba nire biliko ez da, irakasleen zelatari hori. Baita zera ere, ni ez naiz salataria, Eta orduan? Gelatik ies egin du. Ara, nik ere bai. Begira ze ondo. Jo, primeran. Zu beste gelako ikasle berria zara? Ez da? Eta zuri zer? Aizu, ez zaitez horrela jarri. Galdetu besterik ez dizut egin. Aupa, ni Odei naiz. Ni Lur. Eta zergatik egin duzu ies gelatik? Eta zuri zer? Jo, nik ez dut txapartegi jasaten, Lokartzeko moduko klaseak emateaz gain, gaur ez dit esan bagela neskak zuzen eta artez jesarrita egon behar dugula. Zer iruditzen zaizu? Gainera, mutil bati esango alioke horrelakorik. Eta gainera, zientziako klaseak ematerako orduan beti, gizonen adibidea jartzen dizkigu. Horra hasten da. Watxuplain, eta Isaac Newton, eta Nordestein, eta horrelakoak. Eta zer, eta emakume zientzilariak zer? Pila badaude. Marie Curie adibidez, 2 Nobel sarita guzti irabazi zituen. Edo ni zedakit, Marie Calambre eta bera mona txinparta. Ez duzu gogoko Marie Calambre, ez da? Baina zer gertatzen zaizu? Ez da zer, utzi pakean. Badakit. Nire berriketa merkearekin aspertu zaitut, ez da? Bazu lasai, Nik kremaiera botako dut, eta ez zaitut gehiago molestatuko, begira. Ez da hori... Zer duzu orduan? Gurasoek gelatik ies egin dudala, jakiten badute, sekulako herri eta jasan beharko dut, eta pleirik gabe zigortuko naute. Baina ez daukate zertan ezer jakin behar? Zuk uste? Noski, begira, nik sekretuak ordeko dizut, Ez diot inortxori ezer esango. Eta horrela, ezinezkoa da gurasoek ezer jakitea. Eske, a ver... Baina, eta soinketako irakaslea? Baina soinketa duzu? Bai, eta agian soinketako irakasleak esango die. Baina ez duzu gogoko soinketa, zea raroa. Bai, baina... Aldageletan barre egiten didate.
Badaki zer egingo dugun, begira. Txislarri zinela esango diegu, Horrela. Uf, ai, azetxe izagura dudan. Ai, ezin diote utxi. Ai, ez egingo dit. Ez, badakit. Beherakoarekin zaudela esango diegu, Hori baino larriagorik ez dago, Horrela. Ai, lekua! Ez, badakit! Hanka begorritu duzula esango diegu, horrela. Ai, zemina! Nire hanka! Arbitro. Penalti, begira. Osea, hau da penalti. Arbitro penalti, bai zera. Ara, aurpegia bintzat aldatu zaizu. Ez esan inori, favorez. Baietz, esan dizut sekretua gordeko nuela, ez da? Hori ez. Negar egin dudala. Ez esan inori, favorez. Noski, eski... Zin egidazu. Baietz, Lur. Gainera, negar egitea ez da horren larria, Batzuetan ona ere bada, benetan. Tira, entzun hau. Gertatu hoi zaigu, barruko milatz horiek, sarritan itotzen gaituzte, berdin zuzeinik, bihotzak dugu dirdir, begiekin egin klisk, egando azpenak, malko tximistan, negar egin esaskatu, barruko min guztiak, zure negarrak ez dira, lotxatzeko kontuak, ez, negar egin esaskatu, barruko min guztiak, zure negarrak ez dira, lotxatzeko kontuak, ez dira, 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 ez dira! Ara, mutilek gogor plantak egin behar dituzue, beti ala beti, ezta? Tira, bai. Ematen du? Besteen aurrean ezin duzuela lasai negar egin. Bai, nik etxean egiten dut. Bai, eta nork ez. Baina ezkutuan. Ze... aitak ez du bat ere gogoko ni negarrez ikustea. Eta zergaitik egiten duzu negar? Adibidez, eskola berri honetan lagun berriak egitea oso zaila delako. Nik atxe ikusten zaitut. Pati orduan, beste guztiekin batera. Bueno, batzuetan bai, baina... Eta gainera, ematen du, primera pasatzen duzuela, denak futbolean jolasten. Futbolean. Bai, eta patio guztia zuena dela pentsatzen duzu, Eta guk, futbolean jolasten ez dugun ontzat, ez duzu inolako txokor ikusten. Eta hartxegon behar dugu, eskinatxo batean, ezertarako lekurik ez dugula! Sentitzen dut, barkaidazu. Sentitu? Sentitu esan duzu? Aizu, ez dirudi?
Horren beste sentitzen duzuenik denok baloiari arro ostiko gebiltzen zaretenean? Orain ez pentsa niri futbolean aritzea horren beste gustatzen zaidanik, Eta ordua zer gaiti jolasten duzu? Mutil guztiek egiten dutelako, ez dut eskolako mutil arraroa izan nahi. Futbolean aritzen ez den martiztar hori. Baina Lur, hori ez da arraro izatea. Izango ez da, ba? Ez. Gainera, nahikoa lan daukat lagun berriak egitearekin, besteen aurrean arrarotxoa lez agertzeko hor. Monstruo estralurtarra. Hori. Monstruo estralurtarra. Hau. Hori da! Abia gaitezen! Monstruo estralurtarren bila! Lagun, bustok zeigarrena espazio untzia hartuko dugu. Guazen! Jantzi duzu gerrikoa? Bai, Osogi, ni Valentina Terrezkova naiz, espazio horra abiatu zen lehen emakumea. Eta horrain, monstruo estralurtarren bila abiatuko gerra. Prest? bai, prest! Pi, pa, pe. Hamar, bederatzi, zortzi, zazpi. Osogi, horrain martenen ezkerretik pasatuko garra. Guazen! Ai, kontuz jupiterrekin! Eta horrain, Saturnorren erraztunetara, jiha! Arra, ikuste galduzu hango planeta hurra. Arra, agiatuko garra. Pim, pam, pim. Amar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, irro, bi, bat! Irritsi gara planeta ez ezagunerra. Eta zer aurkituko dugu hemen? Zer aurkituko dugu? Zer aurkituko dugu? Kontatu nirekin, guazen, irru, bi, bat, ara! Burutik zaude! Burutik? Ez, burutik ez. Buruz behera jarri nahiko nuke dena. Bueno, orduan esan duzu Lur, ez duzula batere gogoko futbolean jolastea, ezta? Bueno, pixka bat bai, baina jolasteko ez onena zein den erakusteko. Bai, batzuetan kilola hori baino ez da. Bai, ea onena norden erakustea, Bai, eta punto. Begira, atzo primeran pasatu genuen futbolean jolasean, bai. Begira. Gure taldeak galdu egin zuen. Ez genuen golik zartu, baina itzela izan zen, bai. Begira, bai. Eta gero Joseba Andoni hor. Badakizu norden? Jakingo ez dut ba, gure mailako mutilik arroena. Bai, berau, ana zizen. Pasa baloia, tío, pasa Hori egiten baloia, duatekin? desmarque, Markeletani, Claro, bakarrik Markel. galde, pasa baloia, tío, Hori pasa egiten du, baloia. eske, hori egiten du. Pasa baloia, Lur, paspan! Bai, eta gero, herrietata guzti egin zigun galdu genuelako. Bai, Joseba Andoni. Begira, irakasle askorentzat begikoa gainera.
Ba hori ez dut ulertzen. Zer? Añarroa izanik, nolatan dute irakasleek begiko. Ba nik uste dut, mutil boteretsua denez, ba irakasle batzuei ongi etortzen zaiela beren alde izatea, horrela asko errezte zaielako lana. Eta egia izango da hori, Futbola edatuena den bezala. Bai, edatuena jarraitzea errezena da beti. Bai, baina errezena ez da zertan hoberena izan behar. Eta are gutxiago bidezkoena. Uste dut galtzen hasia naizela. Bueno, Lur, ba, guztiz galdu horretik, esaidazu. Futbola ez bada zer atsegin duzu gehien. Nik? Gehien? Bai, gehien. Gehien? Bai, gehien. Gehien? Bai, Lur, gehien. Zer da zuretzako atomikoena? Ba, gitarra jotzea, dantzatzea eta bestea. Atomikoa! Ikusi alduzu hori zer dago non? Baina ez ezan inori, Ze beste egunean entzun nien esaten Joseba Andoniri eta bere laguntxoei, ba, abestea eta dantzatzea nesken gauza zela. Hori bai lelokeria. Ja, baina... Ba ez egin jaramonik. Ez da erraza. Errazenarekin berriz. Ba badakizu zer? Nik zure antzerako arazoa daukat. Zer, zu ere monstrua estralurtarra zara. Ez. Ba hori, nik batzuetan ere atsegin dudala futbolean jolastea. Ba nik batzuetan futbol baloi guztiak zulatuko nituzke. Baina ba arazoa daukat. Ah... Pati orduan mutilekin bakarrik jolasten duzuen ez futbolean, ba ezin dut. Auzokoekin jolasten duzu, Bai zera, ez. Lehengusuekin. Ez, lagunekin. Eskolaz kanpoko lagunekin. Ez, lagunekin. Ba hori. Lagun, etxeko txakurrarekin. Begira, horrela. Lagun. Oso ondo, lagun. Venga, beitu baloia. Venga, badoa, Venga, lagun. 1, 2, eta 3. Iapala! Eta laguna baloia berreskuratu. Lagun astiro. Askatu. Eseri. Oso ondo, lagun. Oso ondo. Horrela, astiro, lagun. Venga, astiro, bale? Venga, badoa. Lagun. No dago pilota, lagun. No dago. Badoa, Venga. Lagun, astiro. Oso ondo. Eta lagune baloia berreskuratu du. Eta hor atera da bera bakarrik, ariatik. Zelaiaren erdia zeharkatu du. Eta segituan plantatu da. No plantatu da. Atezainaren parean. Botako du, ez du botako. Lagun, badoa. Bera bakarrik, atezaina prest dago. Adi dago, botako du. Ez du botako. Gol! Oso ondo, lagun. Eman akatsua. Oso ondo, ze txintxua zaren, Ai. Hemen, lagun, ai. Gol! Eta horrela. Bai, ba, nik beti nahi izan dut txakurra, baina gurasoek ez didate uste. Jo, Lur, ba hori pena bada benetan, Ze batzuetan txakurrekin pertsonekin baina hobeto goten da. Bai, ez da. Bai, begira, egiten dituen kakak batzen dituzun bitartean, nahi duzun egin dezakezu, nahi duzunean. Nahi duzun bezala jolastu, nahi duzun denbora guztian. Bai, eta inori ez dio axola irabaztea. Ez, biok irabazten dugulako betik. Nik horregaitik ematen ditut orduak lagunekin. Bai, futbolean jolasten, odeien formak asmatzen. Ba, nik ordu mordoa telebista ikusten ematen dut. Telebista? Hori bai barregarria. Ba, batzuetan divertigarria da, Divertigarria?
Lur, patetikoa da. Zer ba? Begira, bertan agertzen diren guztiak, lirainak, xarmangarriak eta perfektuak izan behar dute. Bai, hoiek bai, monstro estralurtarra. Bai, ze telebistan agertzen diren moduko pertsonak ez dira eguneroko bizitzan ikusten. Bestela mundua, merkatal zentruetan dauden dendetako eskaparaten modukoa litzateke, ezta? Bai, horrela. Bai. Kaixo, egunon, espeltazko ogi integral bat emango? Baina ekologikoa, naturala. Horrela ez da bizi? Bai, eta telesaietan ere beti uzten dute barregarri potoloa edo betaurreko duna. Eta gehienetan horiek dira azkarrenak eta divertigarrienak. Bai, eta kantatzeko programetan ere denak guapo izan behar dute, bai, eta punta-puntako modan jantzita gertu. Zure ondoan! Baina, kameraz betetako etxe batean bizitzeko ere denak izan behar dute, lirainak eta xarmantak. Bai. Zer da barazki bat, laranja kolorekoa, eta lur azpian azten dena. Patata tortilla? Eta uartetarako ere, gorputz perfektu, eta lirainak, bai. Kutsi! Baina edo zeleiaketetan denak izan behar dute, hile horiak eta politak. Bai. Aizu, Zer? estrategia. Bai, Banesaren zatiru puntu, bai. eta andoitzeren zat lau. Andoitz, baina andoitz jatorra da. Zu zara zatorra zara, ai, kakanera zazkala. Eta albistegietan ere denak dotore eta perfektuak. Kaixo guztioi, gaur Loiuko Urdaneta ikastetxean. Urdaneta ikastetxeko ikasleak, Urdanetako ikastetxeko gauzak egin dituzte, Urdanetako ikastetxeko euskalkia erabiliz. Bai, eta gaur beratarrek berako plazan gauza bera egin dute. Guzti hau, gaur egun hemendik. Bai, eta biharkoak. Bihar arte. Bihar arte. Agur. Agur. Marrazki bizidunetan ere denak dira politak. Denak. Beno, Doraemoneko Nobita ez da impolita. Egia da, hori egia da. Baina, zeren bila da bileten gabe Nobita? Zeren bila, ba. Bai. Shizuka. Neska polita, bai. Eta hortik kanpo ez bizi, Telebistako eredua jarraitzen ez baduzu, mundutik kanpo zaude. Eta hor konpon, Mari Anton. Bai, eta erosi dena. Merke, eta on. Ara, etxeko arropa garbitzeko, bai, badauka tramakulu berria, makina ederra berria eta modernoa. Nik badut, abiadura bizian joateko auto berria, makina ederra berria eta modernoa! Ara, etxeko alfobra garbi mantentzeko. Badauka tramankulu berria, makina ederra, berria eta, modernoa. Niretzako punta-puntako ordenagailu berria, makina ederra, berria eta modernoa! Tira, eman kaina, zure makina, horri! Bai! Telebistako izarra nahi baduzu izan, litxarrerik eta txokolaterik ez jan, izan behar zara munduko argalena. Zapata eta soineko gareztiak jantzi, ez zara gertu behar sekula itxusi, ikuslea guapa nahi baitzaitu ikusi. Neska pimpirin, gure boskolin. Telebista izarra banaiz, telebista izarra banaiz.
fin. Arrakastarako bidea pirura, soilika sola duelako itxurak, izarrak dirdirregingo du zeruan. Neska pipirin, gure fospolin. Telebista izarra banaiz, telebista izarra banaiz. Neska prestu eta fin, telebistan egin dirdir. Aizu, nire lagun batzuk horrela biltzen dira, egun santu guztia izpiluaren aurrean. Bai, ez da. Tira, zer aldatuko dut orain, begien kolorea, belartakoen kolorea. Ai, zer, matraietako kolore pixkat. Ea, taka. Ai, ama, eta nire hilea, kostatu zaidanarekin. Horrela biltzen dira, orduak eta orduak. Zertarako eta mutilentzat erakargarri izateko. Bereiek esaten dutenez, arrakasta izateko, a ber. Arrakastaren bila beti, futbolean bezala, nor gol gehiago sartu, zeinek azkarrago korrika egin. Baina, badakizu zer den arrakasta, ez da? Ez? Zer da arrakasta? Kaka, gustora egin, eta plasta, hoxe da arrakasta. Bai, kristona, arrakasta, bai. Kontuz, arrakastan murgilduko zarete. Bai, Mirentxu eta Gotzon. Zer, irakasleak? Bai, ez. Egingo diegu Mirentxu eta Gotzon. Mesedez. Bai. Esan zuk. Da, begira lagunok, badakizue zer izan daiteken okerrena? Guzti hori, telebistarena eta guzti hori, agian txikitatik zartu zigutela buruan. Zer ikusi, ura ikasi. Ematen du, gurasoak guraso izan aurretik, gu horrela izatea desio zutela. Bai. Guau, ene Mirentxu, Bai, ez dago zo. Ze guapa zauden aurdun, tia. Ai, Bai. eskerrik asko Gotzon. Aizu Gotzon, eta zer uste duzu izango dela? Neskatoa, ala mutikoa? Neska izango da. Nire neskato polita, bai. Aizu, baina moderna jantziko dugu, Ez dizkiogu belarritxakoak ipiniko. Eta gona beharrean galtza jantziko dizkiogu. Ez gara beste mendekoak, eta horregaitik, larrusko txupa ere jantziko diogu. Ai, ama, ze polita! Erosi hori. Bai. Modernoena izango da gure alabatzoa. Ene Mirentxu, sorpresa! Ai, ama, zer da Gotzon? Erosi dut margoa logela margotzeko maitia Black Friday. Eta ez da la rosa izango, ez da Gotzon, mesedez? Ai, Gotzon, gu modernoa gara. La rosa. Ez da pleistozenokoak bagina ere, maitia. Mila koloretako logela izango du. Bai. Hortzadarra. Bai. The rainbow. Yes. Peace and love. Tira, atera argazki bat. Foto. Bai, tira, zoaz Markoetkin. Ni bitartean atxeden hartuko dut, dauzkat. Bai, maitia. Atxeden hartu zazu. Ze astebururako indarrak batu behar dituzu. Ze festivalera goaz asteburu pasa, maitia. Ze ongi. Tripatxoarekin dantza. Iepa. Na. Gotzon. Temazo! Bai, atxeden hartuko dut. Ai, ama,
Baina, azken aldean zeharo lelotuta nabil, maleta prestatu behar ditut oraindik eta benetan, Ez nago ni oso, txolinduta nabil, Ba, azken begira, aldean. miren, zuk maletak prestatzen dituzun bitartean, Bai? nik lokuluska txikia egingo dut, Gotzon, ez dira arduak hauek, Gero gidatu behar Ai, dut, egia da. Bai, etorrik usina maitia. Bai, etorrik usina. Mi esker maitia. Baina, aizu, gotzon. Bai. Astiro gidatuko duzu, ezta? Bai, maitia, noski baiet. Nire kutsi. Ai, gotzon, nire kapite pilatu. Gogel! Gotzon, esatera argazki, begira zeiak ditudan, mesedez. Gotzon, baina oitxe, ditu dut eta esatea argazkirik. Toma. 1870 like, toma! Akordatzen, miren? Zer? Gu neskatoa izango zelakoan, Bai. Eta ze morroskoa den gure antxon, Bai. Foto! Ui. Baina... Ara, kirolaritan keratzen aldiozu. Bai, begira ze hanka puskak dituen, Ara, bera da gure txapeldun txikia. Baina begira, pilotari baten eskuak ditu eta... Baiko.com, federar. Aizu, gotzon. Bai. Eta orain, erosi genizkion, pampin guztiekin zer egingo dugu? Erresa, maitia. Alaba dugunerako gorde recycling. Aize ongi lehengo mutikoa eta gero neskatoa. Bai, eta orduan, Antxoni kamioia erosiko diogu, ezta? Aizu, gotzon, izan gaitezen zentzudunak eta jokatu dezagun ganoraz. Aspaldiko kontua da hori, neskatoi panpilak eta mutikoi kamioiak ematearena, mesedez. A ber, bai. Bai, arrazoi duzu, baina irtenbidea ez da izango mutikoa panpinekin jolastera behartzea, ez? Ai ez, gure mutikoko jaua. Bai, Baina zu. zer esango diote? Mutiko handia egingo zarazu, Antxon, morrosko, bai. Opa, Leti, foto! Foto! Bai, handia, bai. Aitatxo bezala, handia. Bai, aitatxo bezala. Gure kapitai pilotu. Aitatxo bezala? Amatxo bezala? Hoiek bezalakoak izan behar dugu, beti. Ea, bezala. Bakoitzak aukeratu dezala bere bizimodua pala? Normala? Ea, baina zer da normala? Ezin aldugu bakoitzak nahi dugun modukoak izan. Ez, mutilak irabasteko jaioak dira. Bai, hori da. Mutila, oso ondo. Zuke hilo lasai, lasai, zuke nedosuna, oso ondo, tranquil. Bai, eta neskak jaio ziren gauzak, txukun eta garbi egiteko, ezta? Hori da, neskak, hori da. Zerita egoteko, Bai, zuek lagundu, zili, garbi. Bai, oso ondo, dena ondo, garbi. Zergaiti mutilak eta neska bereizi? Zu hor eta ni hemen. Gure artean garrantzizkoena da, nork gol gehiago sartu. Gure artean ea lirainena norden. Ea azkarrago korrikatzeinek egiten duen. Ea notariko berenak nork ateratzen dituen. Ea zapatilla berriak nork ekarri dituen. Ea soinekari politena nork dauka. Ea bizikleta berria nork ekarri duen. Nik ez dut horrela bizi nahi. Ez horren beste izan atatera. Zer? Norbaitek entzuten magaitu zer. Ara, parkatu, ez neiz konturatu lur. Gainera, zer esango lukete hemen horrela aurkituko bagintuzte, Hemen horrela, nola hemen horrela? Horrela, elkarrekin jolasean. Niri bost. Zer? Ez aldizu axola bestek zutaz pentsatzen dutena. Batzuetan bai, baina beste batzuetan piperrik ez. Ez dakit, ez da erreza saltzen. Baina esan duguna, errazena ez da zertan oberena izan behar. Eta ez da, batere bidezkoa, besteek gutaz espero dutena, guk egin behar izatea? Bai, hori ez da batere bidezkoa, baina... Ez.
Baina nork idatzi zituen gustu txarreko ipuin zahar hauek, Gabriel Arestik ala William Shakespearek, Ara, eta hasi gara berriz ere. Begira, literatura klaseetan ere guztiak gizonen gozkoen adibidea jartzen dizkigute. Eta zergaitik ez miren agurmeabek edo Agatha Christik adibidez, ez? Ari da margolariak bezala, Picasso irakasten digute, baina ez Naya del Castillo, edo Elena Odriozola, edo Frida Kahlo. Bai, eta liburuetako ipuinetan bezala. Nik liburuetako ipuinak atsegin ditut, Nik ere, baina ez edo zein motatako ipuinak. Beldurrezko ipuinak atsegin dituzu. Buah, beldurrezkoak atomikoak iruditzen zaizkit. Orduan? Hauek ez zaizki gustatzen. Printze eta printzesenak. Lagunok, zuekin, hemen, guztiokin, monstro estralurtara! Oso barregarriak dira, Imaginazue, ustezko printzesa batek 100 urte ematen ditu lo, oe berdinean. Eta kasualitatez, kasualitatez, basotik eizan zabilen printze batek, Gazteluko dorrea ikusiko du, basoaren beste puntan, superikusmenarekin. Eta hain abiatuko da printzesa salbatzera. Azkenean heldu naiz printzesa dagoen logelara. Eta zein ederra den. Hain da ederra. Nene, musu emango diodan ez nadadin. Maitasunezko musua. Maitasunezko musua. Maitasunezko musua! Printzesak begiak ireki ditu! Ikusten, Zer. mamutila beti salbatu behar duela, neska. Bai, Marie Rauskin ere bere bizimodutik ateratzen daba, printzeari esker. Eta neska denez, etxea garbitzen ematen ditu egunak eta mendeak ere. Bai, eta Edurne zuri bera ere, zazpi potxek aterpea ematen diote, bai, baina zeren truke. Zeren truke? Zer, ni? I hope, la. Etxea garbi mantendu eta bazkaria prestatzearen truke. Bai, libratuko duen printzea agertu arte, noski. Bai. Bai, eta txanogorritxuko jaua ere? Txanogorritxu. Bai, txanogorritxu. Baina txanogorritxun ez dago printzeri. Bai, zea, eta iztaria zer? Baina iztaria ez da printzea. Iztaria printzea modukoa da. Kontua da mutil bate salbatu behar duela beti neskarrizkotik. Ze gehienetan otxoa bere ere mutil izan hoi da. Begira, ipuinegatik ematen du, neskato guztiak tuntuna garela eta mutil guztiak azkarrak. Eta ez. Eta horregaitik, atsegin dituzu hainbeste, beldurrezko ipuinak, ez da? Bai, zombienak pila gustatzen zaizkit. Bai, horrela. Edio zibiltzaria naiz, eta guztiok erraztuko zaituztet. Eta vampiroenak ere pila bat gustatzen zaizkit. Horrela, kaparekin egiten dutenean, horrela, eta egiten du.
odola, ze goxoa. Baina benetako historiak ere gustatzen zaizkit, Shackleton kapitainaren abentura. Ego poloran zabiatu zen, bere marinelekin eta bapatean. Lur hartu baino lehen, izotzetan trabaturik gelditu ziren. Bai, bueno, edo pirateriak ere gustatzen zaizkit. Urruneko irletara, aitxorrezkutuen bila bihatzen direnetakoak. Bueno, edo korsarionak ere, Piratak eta korsarioak. Ze aurrekoan Juana Larandoren historia entzun nuen, ezagutzen duzu Juana Larando? Donostiarra zen. Ez, Lur, zuk ezagutzen duzu Juana Larandoren? Lur? Juan da? Ha! Lur tuntur kondea naiz. Hau beldurra! Eta zer egiten duzu zuk gaztelu zahar honetan? Zure alda gaztelu zahar hau, konde beldurgarri hori. Bai, 4 mende daramatzat hemen bizitzen. Zera, kanpoan sekulako euri jasa da. Eta hartu aldezaket ostatu hemen, gau batez. Bederen? Itzara beldurra da? Zergaiti beharko nuke beldurra jota bada. 4 mende ditudalako eta... Vampiroa naizelako! Bai zera! Eta orain, ni zure menpeko egingo nauzu, eta bukaeran, maitasunezko musuak libratuko nau, ezta? Zer? Zuk aukeratu duzula vampiroa izatea. Vampiroa beste bada. Printzea, iztaria, otsoa eta vampiroa beste bada. Ja, odei, arrazoi duzu, baina batzuetan ez da erraza konturatzea. Hori da, oraintxe esan duzu, konturatu egin behar gara. Hori da, albokoari begirunuz begiratu behar diogu, eske bestela dago zer eginik. Konturatu egin behar gara. Arrazoi duzu, odei, barkaidazu. Baina ez da barkatzeko kontua. Sentitu, pentsatu eta egitekoa baizik, desberdina da. Arrazoi duzu berriro ere. Benetan Lur. Guzti hau, atomiko izaten ari da. Guzti hau? Bai. Zorionekoak gelatik ies egin dugulako, bai horixe. Zorionekoak harrapatzen ez bagaituzte, bentsat. Hori da, hori egin beharko genuke, egunerokotik ies. Bai, eta harrapatzen bagaituzte zer. Zatela zai, ez dela inorrenteratuko. Hali espero dut, bestela... Lur, egin aldizut galdera bat? Bai, akina. Horren beste arduratzen alzaitu gurasoek pleirik gabe zigortzeak. Bai, gustokoen dudana da. Baina ez ziren gitarra jotzea bestea eta dantzatzea ala, lehen esaldi dazu. Bai, baina pleian badago bideojolas paregabe bat, dantzan egiteko. Nola? Just Dance. Ara, askotxo dakizuzuk? Nik jolas oldarkorro horietako batean jolastea, txekitzen nuela pentsatu dut. Dena zuntxitu behar den horietakoa? Bai. Gehien erabiltzen direnetakoak, Lur. Oiek ez. Dena zuntxitu, guztia apurtu, puntua jaso, puntuak euka, besteak adu, puntuak milaka. Guztia eta oro zuntxitu, inoiz ez frakastu, beti irabazi, ala bestela, Game over. Ikusten, bideo jolasetako heroi gehienak ere denak mutilak. Bai, arrazoi duzu, Ode. Odei? Badakit. Orain zu eskutatu zara eta zuk egingo duzu vampiroarena, ezta?
Enaiz vampiroa! Eta nor zara? Super iratzar. Super iratzar. Bai, Lur, nire oiuarekin lotan bizi diren guztiak esnatu nahi ditut. Eta hori da zure superboterea. Bai, esnatzeko irrintzi power! Irrintzi power. Bai, Lur. Ai, lo bizi gara, Ez dugu gure bihotza entzuten, Ez dugu gure gogoak dioena egiten. Badakizu zergaitik, lo gaudelako. Esnatu, lagunok! Esnatu, lagunok. Badoa! Badoa. Badator! Badator. Super iratzartzeko. Super irritzia! Ai, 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 esnatu zarete? A ber, belarria garbitu, garrantzitsua da. Ez horren beste oiu garbitu. Aizu, nire superboterea da, denak esatzeko joa, gainera batzuk ez dira esnatu. Zer? Eta zer izango digute, horrela... Ba, esango nieke, aizue, esnatu, hemen gaude, eskolako tabara. Niri ez disgraziarik egiten, ez dizut lehen, ez dut eskolako monstruo raro izan nahi. Arraroa? Arraroa diozu, Ba, arraroa, zuk egin nahi ez duzun hori egitea da, Hoixe da arraroa, jakizu! Bai, baina... Zure gogoak esaten duen egin behar duzu! Ez beste inork esaten duena. Bai, baina ez da erraza. Badakit? Baina hobelen bailen pausoak ematen hastea? Esate baterako, zergaitik ez duzu gaur, denen aurrean, gitarra jotzen eta besten. Ezin dut. Zergatik. Ba, esan dizut lehen, lotxa ematen didalako, eta nesken gauzak direla esango dutelako. Eta gero miraitak eta... Gaur egingo duzu! Ez. Baietz, Lur, minutu gutxi falta dira dena gelatik ateratzeko. Minutu gutxi? Hori da. Ba, alde egin behar dugu orduan. Ez da pentsatu ere. Txirrina joko du. Ba, jodezala. Jodezala, denak esnatzeko moduko txirrin erraldoiak. Guazen hemendik. Ez da pentsatu ere. Eltzi, egon. Venga, alpa, Lur. Bani banoa. Lur. Lur. Gero, dena gelatik ateratzen direnean, zuk eta biok, sekulako kontzertu eskainiko dugu hemen, eskolako ganbaran. Bai. Baina Lur, zuk nahi baduzu bakarrik, Ez beste inork esaten duelako. Ados, bai. Benetan? Bai, hori da. Aupa Lur! Atomikoa! Tira, presta gaitezen. Venga, a ber, honekin, baina honezen nik etxean antzerakoa daukat, Hau ez. Baina, begira, bai, eta nik etxean jotzen dut, baina jartzen diot horrela, distortion, eta ikusi, ematen du oso ongi jotzen duzula. A ber, pa, entzuten da, pa. Bueno, egia zan nik ez dut oso ongi jotzen, baina berdin da, zagero egiten dut horrela. Ez da entzuten, Ez da entzuten. Pa, Aizu. Urdaneta, pa, Eta zuk? Zer, ni zer? Ba, zuk ere izango duzu egin nahi zenukeen zerbait.
Nola? Ba, bestek, zer pentsatuko duten axola gabe egin nahi duzun hori. Ah, bai, begira. Adorez bizi nahi nuke. Bai, beldur barik, eta nire erabakiak nire kabuz hartu nahi nituzke. Eta inorri sartzea beraietan. Eta egiten ari naiz. Superiratzar sentitzen naiz, eta gaur gitarrarekin eta hotxarekin egingo dugu oiu. Atomikoa! Hori da, gure oiuarekin denak esnatuko ditugu. Bai, hori da. Hori da. Oso ondo, Lur. Zegu gara, superiratzar Eta... Lur tuntur. Hori da, oso ona. Eta sekulako arrakasta eukiko dugu. Baitera kaka egingo dute fraketan. Bai. Prest, Lur? Prest. Venga, goazen. Haupa, Lur, animo. Ua, Lur, ze ongi jotzen duzun? Haupa, Lur. Lagunak, animatu! Bukatu dira lotxak. Libre izango gara orain enako. Gure bizitza bizi. Izan barik beldurrik. Ereduak apurtu. Libre izango gara orain. Almazuen ez izan zalatzarik. Ez zaudela bakarrik. Berdin eskazei muti. Berdina dugu merezi. Zatozu ere bai. Libre izango gara orain. Goazen! Libre izango gara orain. Libre izango gara orain. Berdin eskazei muti. Berdina dugu merezi. Zatozu ere bai. Libre izango gara orain. Gora lortutu! Gora superriratza! Gora Urdaneta! Venga, eskerrik asko! Apa, Lur! Apa, Lur! Eskerrik asko dana! Apai, mila esker, hemen aurrian! Agur! Horbe bai! Agur! Mila esker! Bi eta hiru. Iepa, apa! Ondo segi!